emakume zientzialarien eguna edo astea edo hilabetea antolatzen dan ez gero, argi dagola, ez dela nahikoa ezagutarazten. Bueno, nik usten dut realitate bat dala gizonek bozora joan diago dakatela emakume bai. Talde bat agertzen denean, askotan burua agertzen da, ba, burua gizonezkoa izan hori da, ez, Nobel sariak, ez, denak oso proportzio txikia da emakumezkoa. Ba, emakume asko daude igualbeko postu horietan lanen, baino gero igual, ba, garaikurrara ematen dutenak igual, ba, gizonak dira. Ez dugu gure burua visualizatzen emakumeok gauza konkretu batzuk egiten. Ez? Eta bueno, nik uste dut referenteak horretarako balio dutela. Horregatik esaten dut referente errealak behar ditugunak. Gure ondoan ikusten ditugunak, ez urruti gelitzen ditugunak. Azkeneko urtetan edo ez, ba, esango nuke deskubritzen joan garela, ez, benetan, ba, existitu diren emakume horiek eta ba, orain arte agertu etzianak, ez? Nire departamentoan katedratiko guzti gizonak zian, eta emakumeak zeuden beste bigarren maila baten bezala. Gero ona teknikari bezala etor nahi zenen, nire supervisora Andrea da, oza, neska da, eta katedratika da, eta ordu norbai ikual eukietela referente emakume bat, eta gainea ba, bere gaian, obero arloan, ba, nahiko garrantzitsua. Implizitoa deno barneratuta dauzkagun jokabide horiek ohituta gauden tratamentu horiek ez gara ezta konturatzen horiek noski, zientziaren munduan badaude gizartean dauden bestela. Eta hemen, eta beste herrialdeetan, dudari gabe. Ondoren gero, noski, baditu zientziak bere, bueno, oztopo esplizitoak, oza esplizitoak, berezko propioak ditunak. Bai, eta hori frogatuta dago, estadistikoki badakigu, emakume hoi beka gutxiago ematen zaizkigula, hau da arrakasta gutxiago, arrakasta txikiagoa daukagu beka batzutara aurkezten geranean, sarietara aurkezten geranean, kongresuetara gonbidatzen gaituztenean, artikulu bat argitaratu nahi degunean, estadistikoki ikusten da hori. Giroa, ez, maskulinoa denean eta egiteko erak ere horrela direnean, ez? Ba, azkenean, esplizituak izan ez arren, ez, existitzen direla hor oztopo edo muga batzuk, ez, edo ba, gehiago demostratu beharra, edo jauzi, ez, handiagoak egin beharra, ba, hor agertzeko, ez. Tesi garaian bai eukinola hori, sentsazio hori, geunden hiru ikasle, bineska eta mutil bat, eta gusto bat zedaino, nire sentsazioa zen, danok lan iten genula bestearen kasunta mutila zen horren kurrikuluna sendotzeko bezala. Ordu nor bai eukin hori, nire dezertzio hori alde horretik. Ez dakiz da mutila zelako, igual zen oberen azelako, ez dakizu askenen geratzen zaizu ordu da hori. Zientzian zuk artikulu bat argitaratzen dezunean, lan bat argitaratzen dezunean, beste lan batzuk aipatzen dituzu. Eta ikusita dago baita ere estadistikoki emakumeen lanak gutxiago aipatzen dirala gizonezkoenak baino. Eta guzti horretan, oraindik ez zait iruditzen hasi geranik, benetan hortaz mentalizatzen eta horri egiteko zerbait planteatzen. Gauza batzutan ari gera, beste batzuk oraindik gelditzen zaizkigu. Baina, bueno, jendea hasi da, edo hasi gera, barneratzen arazoa hor dagoela eta bueno, nik uste dut bide honetegoa zela. Bi esparru daude, ez? Alde batetik, hor dauden emakumeak ondo eta eroso sentitu behar dira, ez? Eta beste alde batetik ere emakumeak egon behar dira, ez? Haien ikuspuntuak txertatzeko eta haien ekarpena egon daitezen, ez? Orduan, bueno, ba, erronkak badaude, ez? Osea, lantzeko. Nik nire inguruan, hola, emakume top dau, bueno, zientzia mundu top-topera heldu dianak, semalabarik ez daukate, o nik hori zentrasio hori daukate, ordu nik usteet kontziliazioan, eta hor badago ere bai erronka bat neko potentea da.